Kaleko argiak mugitzen hau, kaleko usainak txunditzen haute, neuzko ardiekin batera berbizten gara baita gu ere, zuloretan zartu ezkero zurea izan naiteke, deabru beltzekin beti dantzan nire zain daude gauero ito arte, zubarik ez naiz ezer, ez naiz ezer, gauero ito arte, zubarik ez naiz ezer, zerbait izan bada zurekin da, sentitu zure arnaza eta izerdia heltzear da, jada momentua hartu eta goza zurea da. Bingo hartu, zubarik ez naiz ezer, ez naiz ezer, gauero ito arte, zubarik ez naiz ezer. Segundo erdi baten den aldatzen da, zerotik euneraino laster bidean, ez dago bueltatzerik bide honetan, itzuta ezin bilatu irten bidea, elektroshock, nire burmuina buruan ez da eginez elektroshock, ene bihotza zure bularra astintzen elektroshock, barneko zute handi honetan izoztu ezinez elektroshock, bai elektroshock. Segundo erdi baten den aldatzen da, zerutik infernu
Ieu. On. Iepe. Bai, Gabon. Zemoduz. Ondo, hemen gauz. Gona, egon justu, ez dia ditxi. Ja, bai, musiki hondi sonatzen nahi, Iban. Oin bai. Ya está, bai. Bai, no? Zer ezatek, zemoduz. Vale, ba. Ondo, hemen gauz, gaue pasaten. Itze jo gogukin, o? Pasaten, Bai, jode, gure frikada gaitxik berroa hitzen eta bakizu. Horiek. Bueno, txatin ikustetza duten oire, gabon da noi, eta espero guztu dago zatela. Eta potrozorrik esateik, keinu egurre gorka. Ei, batxo. Hau, ieu egurre gorka, esateik. Hau, hor, Gernike bai. inguruko ustea, hor, zuen zonalde hortago, más o menos. Bai, Bai. Karo, nik ezin zot ikusi txata, no? Osea, zu bakarrik ikusten zu. Ikusteko enberko guke Twitchen sartu, bestela mobiletik inlegin abalimak, baina hila zai, bestela nik jungo nago gola... Nik jungo nago esaten matematek zehotze hola esate baldimaik, komenta baiat. Vale. Batek desfaseten edo sartungo da, fijo, osea que... Da, ez dira pentsatzen ez, jendi nahi ondo portatzen da. No pasa nada. Bueno, azteko pixket eure burua aurkeztu izak, nungua izen, zemat denbora da makiken musika mundun, gitarrikin, ze talde. Vale, pues, a ver, ni gorka nahi, bermiotik nator, eta hauntxe momentuen hau joten aiar taldien. Bertan gitarri ez dut eta bestu itzen dut. Eta beste talde batxutan ibinitakuen nahi, hasikera baten, hasi izan garan Zona Zero proiektuen, oindala, ez dakiz emat urte. Ni hasi nintzen gitarrigaz, gitxe gora bera uste dut, 14 urtegaz, hasiko zanaiela joten apurtxu bete, pues etxie, bakizu, holan apurtxu bete rasgieten holan ranga itzen etxien edo zein modutara, dan no moduen, eta gero, pues bueno, hortik aurrera talditan igual, pues, eta itxa, 6, 7 urtetarik edo holako zeuzer. Eta gero, beste talde batxutan ibitaku, jo que se, Sinerdolzen bebai egon zanaien, apurtxu betolan, beste bermioko talde bat olan apurtxu bete punk, death punk edo lako zeuzer, Misfits antzeko zeuzer edo lako zeuzer eitzen zauien, edo, bueno, en fin. Da, beste proiektu batxutan. Ta, en fin, ta gaur egun aiarren, hauri da apurtxu edo, neure... Zenbat urte dauzke gaur egun? Espaldima, atrebentziz espaldima, ota zortzi, orduan, 14 urte da mazki gitarre jotzen. Bizier dize, bitu bai, ostia, bai. Arki. Ostia. Bueno, naiz da beste talde batzutan nahi zen, gaur aiarreatik itzin, nik adar pentsatzen ean, adar bidekin, baino izenan asunto hori, nun dizitorre hori? Hori topasan duen iztegi baten, taldeko bateristiek topasauen iztegi baten, ostia, bitu olako izen guapo, pues ya está, toma por saco, hauri. Zebakizu talde bateri izena jartzi dala, igual, saiena fijo. Bai, taldi eitxerak orduen. Gauzez tailenetako, ba. Eitzen zuz abestizek, eta dinozu, ostras, etxo, zeizen ipingo txau, jo que se, tío, eskanien holan. Hola, momentu nokorri usana, talan gelditzu de. Bai, urtzeat. Arazuk emoten dauz izenak, inok ez dago esaten ondo, danok esaten dago adar, leku guztietan, eta kauen la puta. Igual, ¿qué más da? Gure adibidez, gure taldikin, izenak jasea da, azkenin, egonuan izen bat más o menos dano onartu geniana, eta hori oindala urte bete edo. Eta ordutik beste izenik ez diagun ez jarri, da ja, kontzertu bat emateko eta zea, da ja, porkulo hartzea, izen berdinetak itxo. Hauri, eske... Da, bai, lioak. Igual txarrena, bai, te digo. Abestizeri izena ipintzi errezada, bai, etaldi eri, hostia, cuidado. Bai. Gaina, claro, puntxe euki berdik, baina batxe rekonozibilizetiko menidek, eta elementu asko hartu erretu kontu, ez? Joder, ya te digo. Eta bizi guztizok ingo zuzeugaz hori zena, osea, que, ostras, garrantzitsu da, ez da... Disko bateri pintxi izena, lo que sea, no, hostia, cuidado. Bai, bueno, posik gauz, ala. Bueno, bestela beti lege EH Zukarrak bezala, en plan, taldi EH Zukarra, disku EH Zukarra, eta kantu ere EH Zukarra, dana EH Zukarra. Ahí estás, rentabilizando, oso ondo. Bai, ostras. Bueno, entrevistaren baten bai ikusi nauen, badauzela talde asko esaten dabila, ostras, euren izena, hauntxe momentuen beste modu batera ipingo zabila. Foo Fighters uste dut, bai gaur egun Dave Grohlek esaten da, ostras, izena ez da txolaskoa gustaten, bai, bueno, en fin, pues, hor da bia. Jendi gorregin ez hau eta ja eutzi merri Ahí estás.
Ahí estás. Ba, pixket en materia sartu bat juk, eta, Venga, bueno, va. lehen aipau diaten bezala, lehenengo pixket kompozizioatik itzingo jau. Vale. Eta igual nik usteat onena dela galdera klabetako batekin hasti, Aiar Vale. zerdek, demokrazia ala diktaduria? A ver, bertaldekidik hortiko gongo die, supongo, bai, demokrazize, bada. Egize da, konponiterak orduen, normalien ideien oinarrize, bai beñatek edo bai nik eruten doule, osea, beñata beste gitarristie, ba, eskemi edo apurtxu bet oinarrize lokalera eruten dule, eta bertan dana hartuten da erabakizek demokratikuk esaten die, osea, ni alnaiz zuen idea batega zerdi garatute, eta esate, hostia, oia, bitu, hau mierda, eta hau fuera, osea, eta jazta, eta ez dau problemarik, eta bertan garatute dudan nartien, osea, bai, bueno, bai, demokrazize da, la hostia. Bueno. Orduan, ideiak gehien bat etxetik, eta gero lokalin danon hartin, ja, ideia hori kantu sortze uste, ez? Bai, ahí estás. A ver, es que askanien, asikera baten dano, kasten gara bardin, no? Lokalan konponiten, danon hartien, hau besti, bai, karo. Gero, urtiek aurrera junala bebai, ba, ikusten zu, ba, denporie bebai, batez belanan hasten zaraniko, eta bat dakor dutegi bet, bestie beste bat, Bai. askanien denporie rentabilizein bizu, modu batera. Orduen askotan etxetik erun bidiez gauzekin ze, ba, alik eta produktibo hauek esateko, osea, jo que se, orduen horregaitxik eitzen du holan, batez be. Ados. Eta adibidez, ideia bat sortzeako ordun, prozesuen nola izetek. Hau da, nik beti galdetzea hemen lehenengo harmonixe, ala melodixe. Normalien, nire kasuen, normalin izaten da lehenengo harmonize, osea, lau akorde, horren ganien melodi betarari auta besti eta horreri letri ipini. Normali nola nitzeot, bai. Osea, lehenengo musikia harmonize, akorde batzuk lan euren artien lotute gustaten daztena, horren inguruen melodize sortu, eta venga, eta aurrera, holan normalien. Vale. Eta akordik lotzeako ordun, nola etiek prozesu hori izan nahi, nola erabakitzek akorde batetik bestea jun, eta akorde batzun aukeraketi izan, pixket igual sakondo inde galderie, teori musikalakin jutea izalde horta, eo dana belarri zeiek. A ber, normalien hasten zaraniko, ba, instintivamente leko batera, beste batera zuez orduen belarriz, bai, gero bai, egize da, teorizek lagunduten dauela, osea, nire kasun esto konponiten dana teorizen oinarritut, ez no esango zan dana, pues jo que se, super taipa robotiku edo ez da zelan esan. Apurtxu bet asikera baten baiz, saiatuten zara, ba, apurtxu bet zure impulsu ez egiten. Gero bai egize da, ostras, ba, gudotin, ba, ez daitz, ba, gustako lekidaztitzie, ba, tonalidade aldaketa bat, edo relatibora zuen, edo ez daiz edo badain hor bai, teorizek bai lagunduten dabela inozu, hostia, saber, ba, akorde honetatik pasata, hostia, ba, algara zuen ona, o lo que sea, bai, normalien saiatuten zara zure impulsu ez egiten, asikera baten. Bai, gero egize da, hostia, teorize badala, ostras, lagungarriz da. Aipaudek relatiboa jutie eta hori asko erabiltze uzten gauze badek? Diskuen relatibora abesti baten bai juten gara. Osea, abesti guztize dau solmen horren eta gero relatibora gu ez, bai. Bai, maiorrera pasaten gara eta, en fin, mi bemol maiorrera, sin más. Karta jokoaken, da hori, azken estribiluen, pues dana solmen horren, eta justo azken estribilua apurtxuek itigiritzeko, lo que sea, apurtxu bete argiz hau izeteko, ba, maiorrera pasaten gara. Olako gauzek, ba, saiatuten gara sartuten, a ber, ez da, holan, beti erabiltzen du zeu zer, holan, hau inbidez, jo que se, zenbat eta rekurso gehiago erabilio beto, ez, osea, segun. Abestizek eskatuten badauen, aldaketaren bat itzen da, si no, pues, oye, sota caballo rei, eta jazta. Isakau. Vale. Eta alde hortatik, orduan, ezken nire guatxu iaten, bai dituzite badaola, kantu goztu ez dala berdina izaten askotan, ez? Beti daola, igual, elementun bat kantuen oinarteko base hortatik pixket ertetzeuna, adibidez, kantu hortan, edo beste batzuten, igual, solillo batekin, o bazaudekela, pixkat, monotoni hori hausteko bezalako intentuk. A ber, saiatuten gara, eta hauntxek gauzela bigarren diskue preparaten bebai,
apurtxu saiatuten zara beste pausu bete moten, errepikakorrak ez izeten, osea, horren alegine badau, hori egize da. Argita garbi, bai, guk lokalan beti esaten du, ostia, abestiz defendidu bide, osea, abestizek espadauen eskatuten besterik, espadauen eskatuten arreglorik, ez da sartun bihar, espadauen eskatuten solorik, ez da sartun bihar, forzadamente, osea, askotan bebai enpeinaten gara zenbat eta rekurso gehiz jau erabili, aberatxo besango da, pues no, pues batxutan menos es más, hori askotan esate gutxo, menos es más, hauelan ondo badauen, ez ikutu, edo zenbat eta gitxi hau erabili funtzionaten badauen, hobeto. Orduan segun, jo que se, segun abestiz, Vale. Bai. Ondo ziok. Etxea, segaletu denean hau beti pasatzen zitek momentu maten. Zauat horrez gerrin txuleti, beti txuleta ho galderagin gutena, baina gero okurritzete beste zehoze, esan dekenan araberao, baina ja nola, zai egoten hauen bukau arte, gero pinzi gute zite eta azte zitek, bia. Ike da. Bueno, aurrea zeiko jau da, kitxo. Teknikiatik itzetxean hasiko batzuk, eta danai galdetzen zuten gauze badek, hau, haukek teknika rutinaik, praktika rutinaik. Pues ez, holan rutinarik ez. Beste garai batzutan bai, nik ikasi nauen, konservatoizuen bai ikasi nauen gradu erdiko ikasketak inauen zen gitarranak, eta bertan bai, osea, rutina bat okitzen nauen, en plan de, batez be, jasan munduen sartute zauzelakon, eta hostia puta, osea, hori da beste mundu bat, eta hor, ize egunero jo bizu, eta rutina bat egin bizu. Pues, bai, gaur egun, ja, hori amaitzuteke bat, tio, ja, me dejo llevar, eta gudoteniko tekniki itxeo, gudoteniko repertoizu itzen do, gudoteniko komponio itxeot, osea, segun egunen arabera. Bai egize da, jo, askotan pentsatu dutela, ostia, rutine bat okitzi eta importantiala, tio. Ostia, batez be, gure basun aurrera hain, importanti da. Bai. Osea, no se. Geo bat, zio gauze bat. Gustako lekiazte askoz be disiplinaua izeti honetan, bai, pakizu. Zaila, bai. Kesi lana, kesi taldie, kesi no seke, kesi no seko, alaskan indinozu, pues, bitu. Ostia, disfrutein bidapurtxo be, bai. Bai. Ez que, geho bat jorrek... Zupagako zuala, bai, Eukiberko nik... Ez, no? Batzutan bai, esan baiat. Nire erantzunedek batzutan bai. Ze kontudek, igual batzutan hori, berotzeko azten hau, eskalak, errepasatzea, arpegixuk eta bar. Baina, zio gauze bat kiston amorru matezik egena, tio, dadek. Igual egoteaiz teknika bat lantzen hilabete, eta aliatzea izan de puta madre jotzek teknika hori. Eta... praktikatzei ustexok, eta handik urte bete ez zagateatzen, tio. Eta horrek ematezik amorru bat, horrek kiston amorru matezik, tio. Ja, hainbeste ordu zartu dizkoken gauze bat, eta ez gertetzen, ez? Ez que gero espasun erabiltzen eske hori da suntue, ja astuitzen da. A ber, zeu zer beti gelditzuko da, no? Posoren bat beti gelditzuko da, dinonik. Bai, nik uste gero berriz rekuperatzeko azkarroek, berriz nivel berdinien lortzeko igual, aste beten lortuko, hilabeten lortu berrin. Baina alare lehengo egun hortan ezertetzi, amorru mateik, ez? Bai, hostia, dio, bai, benetan. Osea, eske, jo, ni bada teknika asko ez totezela asko landu. Teorize badakitz, jo que se, kesi sweet picking, kesi tapinek eta honek gauze, karo, nire estiluen ez totez erabiltzen, orduen, noiz injot saiakerie, bai, dinot, tio, zuen kontu, osea, karo, nik ez da joten heavy metala, eta horrek teknikek nire estiluen estiain beste erabiltzen, bai, jode, si supiera la hostia, que guapo, bai, orduek sartun bihatxoz, bai. Bai, dana ikasti edek. Justu tapina ipaudek eta eskauen goiat. Eba, dios. Nik tapine... Bai, baina, eonai, jarrizik movida bat se está quedando sin tiempo, esta reunión terminará en 10 minutos. Actualiza ahora para eliminar el límite de tiempo, baina, zesateki. Ez da huie gure retransmisio hau emoti, jo kise. Etxekia, dice, igualdek berriz sartu naukelako, lehen problema hori euki deulako, izan egin horretik. Bueno, apurauko jau itxi arte, da gero beste bat iriki beha bialdu mehat, bale? Autodestruitzean nin. Hori, tapinetia animatzea laiz. Ez? Nik ez dagote idea, ostiripes, ez totin tapine, oindala, mila urte, eta inoizen nahi esan abie. Enai sartu inoiz horretan gauzetan asko egizan.
Ba, Kagada mia. orduan nahi baldimak, zenik batxe beti gonbidau da nahi izan. Zora, nik ulertzeat, adibidez, zuen grupue uel rockeru odek, eta ba, ez da uste hainbesteko birgerik eta ibiltzen igual, ez? Baina orduan, bi aukera matetxeat. Tapinaren testa ez baldimak nahi egin, inberdek rifardoaren testa. Así que, bota riff. Rifardoa. Bota rifardo, ire riff guapona nahi dira batzu. La riff kainero bat. Osea, riff bat bota bidot negu dotena? Bai, horiek. Haudek, en plan, pixket, nolaek, saltziatik, o jolazatik, ba, test bat bezala jartzeko, ez? Orduan, batzui tapine espaldime kontrolatzen, ba, rifardo bat. Eta rifardoak espatxue kontrolatzen, ba, arpegixuko, bueno, ze behintzet. Te pego un riff. Venga, macho. El riff, le... Tienes, rifardo. Baina, joizak, bueno. Propixo bat joizak, motel. Joder, ACDC, tío, hori bai, ¿no? Sonido escaso negacho. Joder, la hostia. Ondo. Pues si no, yo qué sé. Bueno, bat dau, bitu, funke, bai, Hori zerrek, Footloose. Bai, ahí está. Ez da inoen adan. Kontzertu baten jo gendun hori, bai, enai akordaten noren adan bez. Bai, klasiko bat. Pelikula bateku dala ustea, baina txea zinen adan. Footloose pelikulakudek. Bai, horien gendun jam session bat uden txiringito baten, eta repertoi zuen hori esan zabien joteko, eta, jo que se, hortik atara gendun. Jo que se. Osea, bai. Ba, oinezkaukoia gustatzezaken teknika bat. Gustaten dazten teknika bat. Bat, edo bi, edo bai. Gitarran gexenak gozatzen teknikia. Hostia puta, Ba, jo que se. Ba, asko gustateatez, double stop edo esaten dizenak, osea, soka bi alda batera joti, adibidez, pues jo que se, solieten zauzeniko, ba, enbede, ba, sokak banan, osea, gustateaztez, ba, binaka, eta... Osea, horrek gauzek asko gustateaztez, osea, apurtxuet, egize da, aurretik zona zeron power trio esaten zen galala, orduen bebai, teknikek apurtxuet ajustein bizu, osea, apurtxuet loditzuin bizu soinueo, jo que se, ez da izelan esan, apurtxuet gehiago abarka bizu espektro horretan, orduen, pues, horrelako hauze, gero ba, teknika, pues, ba, hori, ba, double stopek, asko erabiltze hotez, jo que se, gero, ba, egiz esan, ba, ez dako tidari, pues, osea, jo que se, ba, betikuek, pues, betiko bendinek asko gustatea aztez, bebai, pues, jo que se. Hori zamernean. Osea, horrek gauzek asko gustatzea aztez, eta gero bebai, fijeten nahi asko bebai, gitarrista erritmikutan, hau da, gustaten daztez, erritmikoki oso onat izen gitarristek edo, ez da izan esan, oso perkusibuek edo, ez da izan esan... Oso ritmikuek, bai. Solieterak orduen dinote, osea, vale. Konsientzia erritmiko hori dakoien gitarristek, igual ez tiesain garbizek, hain... Pues yo que sé, bai, pues, olako rollo de, yo que sé, de... Osea, oso erritmikuek, osea, eskumako eskue oso abiledako jena, esain garbize, bai, yo que sé, pues... Osea, olako rolluek asko gustatea aztez adibidez. Esain garbi, bai oso erritmikue eta oso... Askotan, asmaten dut, bai, baterize jodauien gitarristek eta holan asko asmaten datxo, edako zentsu erritmiko oso landue, eta hori pilo bat gustaten da, adibidez. Osea, askotan esku hau asko landuten dugu eta hau astuitzen da asku, bai, ostras, hemen magia asko daue, bai. Men asko, zio. Ostia. Bai. Ostras. Bai. Ni Malcolm Jaunen oso fana esan nahi beti, bai, eta oso erritmiko, oso ostia, ez, oso garatu egokin jago esku hau, eta hau oso importanti da, nire ustez behintzet, baina. Bai, a ber, importantik bixek ez, baina ulertziaz esan nahi egen, Askotan igual, bai, ikizatekena, igual, bateritik datorren pertsona bat, eo oso ritmiku dan pertsona batek ematetxik gauze batzu, betiko virtuoso batek, mitiko tapping batek emate ez dikena, ez? Azkenin, beste elementu batzu.
Ahí estás, a ber, gero jakin bide, bakotxan leku topatie Baita. konjunto baten, talde baten, o lo que sea, osea, bakotxak jakinin bidau, beran lana apurtxu ezein zen eta konpenetratie. Ja, te digo, niri erritmue asko baloraten dut, bai, gitarran. Bai. Mhm. Vale, onja pixket sufrimendu atalea bazago batzuk. Baziok teknika bat saiatu izena ikasten, adibidez, tapine edo zuipikine edo, eta ez tekena lortu. Ez dut lortu enaielako saiatu, supongo. Vale. Danoles. Vale. Bai, honek teknikek rollo, zuk esan zunek tapin, sweet picking, olakuk adibidez, ez dotez asko landu, gustako lekidaz jakitxie, bai, ez doteles asko erabili nahi sartu nahi beste, eta noizin behin hartun dut, osea, hostia, esati, venga, tapine garatuten saiatuko nahi, edo sweet picking edo lo que sea, bai, hostia. Baina, esan diat, sufrimentu momentu, así que intentaitzak. Bai, sufrimientu, intentaitzak, favorez. Saiatu, bai. No, jodas, tío, yo qué sé, si es que está cotidari, pues, o sea, itxen, o sea, ez da inondik hasi. Venga, vale, a ver, venga, nik ematxea pauta batzuk. Venga, va, emon klase batzuk, a ver. Biet honekin, Venga, va. hirugarren soka 14. Hirugarren soka, Eta- 14. Eta lehenengo bietza jarri, hirugarren sokan 9. Vale, venga. Eta oin, enberdek 14, eta hau behera bezala. Zela, norantxa? Enberdek jo, eta bietza pixket behera bezala gota. Zerat ikusteken, Ze, hostia. Vale, zazpigarrenan ez bederatxigarran. horiek, bai. Horiek, hortik. Okay. Eta oin falta sartzie hammerron bat, hirugarren bietzakin 10garren trastin. Vale. 9garren urtea da dizela 10garren sartu berrina. Bederatzi, Bueno. nina zazpi eta bederatzi. Bai. 10dek. 10garrena. Bai. Ahí está. Ahí está. Ya está, mañana estoy en su tagar, ya. Ahí está. Eta gero jeitsi. Ahí está. Bai, gero jeitsi eskalien hori da. Hostia, bai. Hori ez da JK edo. Horiek. Ahí está. Bai. Adibidez, horretan enai sartu nahi beste, tio. Es que esto teles erabiltzen dinot, kago la puta, eta askotan saiatu nahi, eta dinot, pues soy piquino, aunque sea jakitxi o lo que sea, bai, badakitz, teorize badakit, lo que... Bai, karo, esara sartutera inbeste, etxasu ikusten zeuretzako, utilidaderik, entre comillas, ze utilidadi beti, hostia, zenbat eta tresna gehiago okino, eto, bai, jo que se. Nik esateat, nik adibidez hau baita pinen nahi dekena, baina gero igual zuen taldeko zehoze jartzeiek, eta praktika emerkonian ez tekelako, nik azkenin ez diatelako hain akordero jotzen esango iago, ez? Ja. Riffek eta bai, riff metaleruk eta bai nahi dekena, baina ja riff rockero akorde toke hori daukebena, triadilak eta ja gehitxo kostatzen zitek. Así que, bueno, azkenin dek zerri sartzen joken denbori, ez gitarran. Bai, ze azkanin denpori limitau da, zuetuak izu eta azkanin, pues es lo que hay. Osea, bakotxa apurtzu eta espezializeten da beran roioen eta... Horiek. I, hau menos de un minuto jartzeik, así que ozein momentuten kaputen goik. Baino, Vale, ba. kaputen orduko irikiko jat beste bat eta bialduko jat WhatsAppea linke, bale? Vale, estupendamente. Horiek. Eta bitxertin, abar gubona pasatzen, bale, bai, basaiatze teknika natalego azkeneo galderi faltaek. Ai, ez da. Baina, a ver, hau, oin berritu indibe asunto hau da, oin berroi minutu bakarriek, ze hori kiston putada zarra irutzen zitek. Hori irutzen zitek, kriston putada zarra. Entrar, participantes invitar, copiar, WhatsApp web. Nik uste izan dela hor die arazo hori eukideulako, Ya está, bialdute. Bueno, aprobetxoko jat, Tololistar da Koldobika saludatzeko, Gabon. Hostia, oin doble ni,
Haudek beste kamari hemen ibiltzen nahi nahuena, hemen behien. Beak ni ikusteko. Orduan, nola oin bere kamari falta da, ba, pixket hola ikustek. Telengo jatenak, ya está, hemen daki. Listo. Iba, berriz 40 minutos jartzezik, Hau alda bendi, puteseme hauek, aktualizazioekin, bai. Dino, etxo honetan ordutan ez bukingo bezinoren bat igual jakietxun, en plan, etxo honetan ordutan joten, eta... baina, oinarte inoiz ez diat problemaik euki, baina oin derrepente jartzezik, plan, rollo, gratuitue baldin maukek, berroi minutu bakarrik, tio. Da igual proen berko, Egun zuma balixo duen, jake astero etiaten hau, pixkat kutri gatzek berroi minuturo erten da sartu gola ibiltzi ez. Plan, forko poste eurillo batik, hartu berko jat, puteseme atzuet juga. Edo auri edo 40 minutura bajatu entrevistek. Hori komplikau, Ja. Azkenin gauze asko ati itzikin nahi izetea, eta... Bai, ez da. Bai, no, si de puta madre, ni baten bat ikusiot, eta gustada estoie. Ostras. Bai. Bai, asmu bat hori, pixket euskeri indertu eta musika mundu ontako gauze frikisek ata ez. Hori, gu ezela frikisek egan ontzako. Jo, sí, es que hemen danak hause, ya te digo, danak gara frikisek hemen, osea, que gure roiuen. Hori dek. Aregi. Teknikan atalin gauzea faltazita, eta galdera hauek, baziok kontzertutan daola edo disku grabatzeakun edo ensaiotan, zuen kantuten parten bat, partie aliago horretia pentsatzen egizela, ostia, konzentrate, en plan, parte hori ondo jo berdiat, bazio la parte comprometidoik. Kritikoik edo. Bai, parte kritiku. Ostia, a ver, parte kritiko, bai, a ver, taldien bai dinozule, ostras, saiatzen eza dinozu, a ver, gainera holan esaten txau, hau parte kritika, hau kontzertutan aloro, tal, bai, badaku solakuek. Talde modure bai, eta personalmente bai, pues yo que sé, dinozu, hostia, soloren baten o lo que sea, hostia, no la cagues, no sé qué, no sé cuál, en vez de... Adibidez? Amenazten zara... Hostia, no noiz pasadazte, Igual semitono bat gora egin zeozer y sonar a rayos, decir, hostia, qué cagada. Bai, bueno, momentuko gauzi da eta tomar por saco. No noiz pasadaz, pues en vez de egin, pues yo que sé, arpegio bat amen solen, o sea, en vez de ir hor solen, pues igual semitono bat bera, pues yo que sé, y decir, hostia, qué cagada, bai, momentuen itxezu, soluzionaten zu beste modu batera, eta ya está, eta correr, bisegunduko temida, o sea que, oye. Esan gauke problemak geixo izeteiela, igual ikusmen aldetik eo ez tekelako nota ondo sartu, etziok inungo problema teknikoik, en plan, teknika exigenteik, eskuiko eskerreko exigenteik. Básicamente, beste era batean goia galderie, joizak aiarreko zati zailena. Zati zailena, hostia, pues no sé, igual, elektrosoken solue, si no, yo que sé, ito arten beba itzen du solan roiuek pasabizala askarra metiko itxik. Bai, es que está zaila, ez taipa, si no, elektrosoken... bueno, radio izarren badau zati bete bai solutan itzen dutela... Zela itxeot... nahi akoraten, jo que sé. Hauri da, itxeot melodi bet sextak erabilitxe, orduen askotan igual bai fallaten zu, igual vas a otra nota o lo que sea, holako gauze, pues jo que sé, holako gauze. Olako hausek eta igual, en vez de auri sartu, pues yo que sé, metes ahí, yo que sé, alguna cagada taño su, joder, mierda, tío. O sea, olako hausek. Bai, bueno, cosas del directo, ni supo hori gitarristean hori pasate da eskule, o sea. Bai, ni guste baietz. Bai. Vale, soinua ditzen goi hau pixketoin, kontzertutan ze ampli eraman oidek? Kontzertutan eruten dut Black Star bat, kombo bat, bai. HT40 Club, da. Bai, Black Star bat eta
sin más, badakotez kabezalak eta, bai, batez be, eskeleku gaitxik, gugot esan, furgonetan sartuteko askoz berrezau da. Eta Bai. azken finien, horregaitxik da, sino, joder, ni gaitxik esango basan, erungo nauen pantalla bat, 4x12, que si cabezala, que si no sé qué, y a destruir, bai, que ba. Osea, es que... Ze kabeza hori da, aldauzkek. dakusen baliabidiek hauneties, pues eso, HT40 bat erute, Blackstarra. Esan dek, aparte kabezalak badauzkek, ala esan nahi dek Bai. erosiko aukela, eta ze kabeza aldauzkek? Nik dakot 800 bat, Marsala, JCM 800, Mitikizio. eta gero dakot Koch bat, Koch Powertone. Horre etxean Da, beste sonatzen. Ez, Koch da amplifikadore marka bat holandakue. Vale. Bai, ez da hain ezagune, eta justo bat Jusangaraniko aiarregaz grabaten Koba Studiosera, kabezal hori bertan egon zan. Estudioko tipuek zanpek bertan okitzen zauen bat. Pieleten erabilitakue, edo ez da izer, Rafarrudak erabiltzen zauen pieleten. Eta hostia, nik enauen ikusi hori amplize inon. Eta bertan probaten hau, hostia, no seke, no sé kual, eta, hau amplize super guapu, eta gero hortik urten eta erosin nauen. Eibarren erosin nauen kitarsokakeko Aitorreri, badakizun ordan. Bai, sonatzen zik gitarxokakek, bai. Da, Aitor, da Eibarreko tipo bat, salero zitzen dauzela, holan amplize, gitarrak eta berari erosin otxan ampli bardine eta horrek kabeza albizetako ez. 800a, kotxa, eta gero konbue Blackstarra. Horreti esen iranplizek. Eta pedal aldetik o efekto aldetik zehoz ibiltzek, ala pelo? Pedalatan gaur egun direktutan OCD bat erabiltzen dut. Hori zerrego overdrive-a? Overdrive, distorsion, nahian da, bai, a medio camino. Hori, soinu base modure hori, eta gero, pues, jo que se, pues, erabiltzeo tremolo bat, erabiltzeo chorus bet, delay, eta eser gitxi gehiz, booster bat, eta jazta. Ez dut erabiltzen guauarik, ez bez. Lehen erabiltzen hauen, bai, ja kendu nauen be bai. Osea, junai gauzek kenduten eta bakarrik erute hotez erabiltze hotezen pedalak. Osea, pedaleran dakotezenak danak erabiltze hotez. Ez dakote solan 17 pedal eta bakarrik erabiltze hotez bi. Osea, eske sino, zuzenien zenbat eta gauze gehiago eruen... Azkoz lio gehiagoek, bai. Lio bata, orduen dinot, bitu. Hau eta hau erabiltzen dut, osea, hau ere ungot. Osea, lo más eficaz horretan, es que si no, arazuk emoten da bie. Que si kable hau txarto dau, no sé qué, a ver, zer dau txarto, en fin. Orduen, holan, eficiencia. Ja. Eta diskue grabatzeako ordun, aipaude kabezal hori zola, diskue zerreintzio grabauta? Diskuen dauz abesti batzuk grabataz nire 800 agaz. Vale. Rock and rollero beti zen abestizek, pues, Argiala Ilun, Radio Izar, eta igual baten bat gizau nahi akordaten ondo, eta gero ja beste guztizek kotxagaz dau grabata. Que si elektrosok, bete-betea, nauta besti, eta gero zanpek egize da bebai gero plugin digital asko erabiltzen dauzela bebai. Orduen, pues, gauz asko, delay asko, Nahaztutete igual. Ahí está. Basi eta gitarra badauz kotxagaz grabata batez be, eta 800 agaz, bai gero, soluek, ez da izer, efektuek digitalmente sartun de dauz, delay, txoru, rever, horrek gauza guztiak, bueno... Bai, gaur egun ja pluginek ematiben kalidadie inkrebiliek, ez? Joder, hori da, eta, hostia, da ondo, askoz erosu hau da, bai, osea, gutesan. Bai, ez dauke 10 kilo pixatzen jun katxarro bat eman berri galdeatetik bestea, ez? Ahí estás. Nik ondo ez proba holan rollo digitalak, zuzenerako, que si Helix eta Headrush eta Kemperra, eta horrek gauzek ondo ez proba. Bai, gustako lehikiaz probati algunen baten, Kemperra famoso no hauek, eta bai, azkenin, igual, oindala 10-15 urte ni mitiko pod hori zaukeat, Line 6en pod, zea hori. Bai, eta hori nik eukin hauen be bai. Ez ziok ekaizki, baino ja gaur eguneako nahi pixket kutre zonatzezik. Bai. Baino ja gaur egun kiston kalia deziok. Bai, Nikolako bat eukin nauen be bai. Horla, ez zeu dinezune, hori babarrune. Bai, hori, giltzurrune. Bai, ahí está. Bai, hori neukeukin hauen eta zeu dinezune gaur egun ja purtzu desfasata gelditzu de, no? Bai, bueno, bera momentuen, pues, supongo, oso nasala. Nauen asko erabili, bai, eukin hauen. Bai.
A ber, vale, atal honein bukatzeko azkeneko bi galderen gotxeat. Galderatako daek, bietz ekstra bat euki berko hauan, nun da zeatik. Bietz extra bat, Bai, nun eta zergatik. seigarren bietz bat. Hostia, ese. Vaya pregunta, Baztaipa. Yo que sé. Supongo eskerreko eskuen, pues yo que sé, gauze gehiago itxeko, holan rollo jaseruek eta, yo que sé, holako akorde raruek eta itxeko, pues beti atorrondo, yo que sé. Bai, bueno, beste eskueme bai de puta madre, está, finger claro. style eta itxeko, la hostia, rollo blues del Delta, bai, bueno, asko BBH-k askoten daui eta de la hostia. Gu baino beto, No sé. Joder, ya te digo. Jango Vale. Reijarrek ezauen okitzen BH bat, ezta? Horiek. Bai, horiek. Ezta. Eta atalagin bukatzeko azkeneko zea, orain momentu bat hau kenduko jat, momentu baten. Bai. Oin gauza bat egik. Baina hori baino lehenengo galetu baiat. Txo. Ire ustez zer dego bio? Ampli ona. Markau, gitarra on bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli on batekin. Izer dena xo. Pues supongo gitarra txar bat amplion batekin. Vale, Es que no sé, hostia, respuesta correcta. Bai, no? Ez, a ver, etziok Pentsatu baietz. etziok erantzun zuzenik galdera honi, azkenin gusto kontuek, Ja. Eta nik uste oinarte gonbida o elkarrizkatatu gehienak esan debela gitarra txarra amplio honakin, baina batzuk esan izan dite, bueno, nik nahi da gitarra ona izatea, eta behintzat fil ona eukitzea jotzeako orduan, ez? Naiz da Bueno, gero amplia oso guarroa izan, baina isek amplion batek behintzat konsistentzia bat emateikela, kontundentzi bat emateikela, ez? Soinui. Bai, eta disimuleteko, osea, soinue disimuleteko, azken emaitz hori disimuleteko askoz emaitz hobi hau emongo txu. Gitarra, bueno, egize da, osea, gitarra txar bat joti edo gitarra on bat joti hostia esmaten da eskuetan, nino zuet, ostras, ez dako zer ikusirik. Ja, baina eske, amar bat isoko akademi ampli bat baldin maukek. Alzuokin Gibson obiena, que suena cacharrero, bai. Exactamente. Bai. Vale, cerveza bat hartzean itxik, así que Bai. entretenio y jendie, favorez. Plan, ¿Qué dices? Benetan? Zeote joizak, o kantaizak, o nahi gena? Txo, venga, va. Pues, venga, hartu un cerveza bat. Ontsen hau, bi iruminitu barron hau. Ez dote ikusten txata, osea, que ez da ipa. Lasai, geho nik abixo bai atzeztan diben. Bai, kabroiren bato hortik, seguru. Jo, que sé. No, que suena cutre. A ver. Yo qué sé. Suena cacharrero total, bueno, es lo que hay. Esta nire
gitarri, Apai. Ondo, hemen egon gara apurtxu bete akorde batzu bota den. Hemen, txatin ez be, potrozorri izateik gauero ito arte, eta miren oitabik argi ala ilun, esateik. Argia laiun. Pues argia laiun... Ahí está, joder. Guapo, muy guapo, bai. Akorda asko erabiltzen du solan be bai airien, osea, hemen goizen eta honek historizek eska gustaten daz, be bai, hor joti, Horre gauzek asko gustate askuz be bai. Vale. Jo que se. Arki. Lanunano galdetxeik gauza bat, eta momentu hau aprobetxako jat baita galdera klasikota bat etxeko. Galdetxeik lanunanuk ze gitarraek, eta nik galdetuko jat aparte. Bueno, lelo erantzun hori. Ze gitarra dakote zen? Zenbat gitarra edo zein hautxe momentuen amen dakotena? Nik galdetxeik gitarra hori momentuz, eta gero nik luzauko jat galderia. Gitarra hau da... Pues Epiphone bat, bai? Epiphone bat, Les Paul, eta ez da ize urtetako izango da nau, 2008 me da, bai, 2008 izango da. Eta bai, hau ez da neurie, hau osabana da, nik beste Les Paul batakot, ja hori ona. Eta, jo que se, hemen gitarra gehiago dakote esalan dabe, osea, igual, aldot aldatu. Asko erabideoten gitarra bat, urtietan esan da SG bat, ditu hautsek ipingot. Jo, egon nahi. Batxe, gitarra dana gatatzeko, engoiat, galderi, la resistencia ikuste, bai, lehen aipau diau la resistencia, eta bakik bronkano getxeun galdera mitiko hori, ez? Zenbat gitarra dauzke, barkau, joder, ez. Zenbat diru haugek bankun, bere galderia. Eta nik etxeaten galderiek, zenbat gitarra dauzkek momentu hontan, eta zenbat diru pau dituk, gitarra hoxedanak. Danak batera? Momentu hontan dauzkeken gitarra danak aipau, eta nabak erakutsi, eta prezio total, zenbaki ba nahiat. Vale, pues, jo que se, hemen ez dakote ez danak, bai, bueno, ni dakote Gibson Les Paul bat, hori da nire gitarrariko biena. Ze gamatakue? Altue. Horrek kostako zauen, ostia, 2000 euro inguru, bai. Standard bat igual? Bai. Eta hori da nire gitarrariko biena, 2000 euro ingurukue. Gero dako Telecaster Deluxe bet, askotan erabiltze dutena bai zuzenekutan, eta horrek balizo dau, bederatxireun edo, inguru, osea, bai hona da. Bai. Gero dako nire SG, osea, nire gaz denpora gehien daruen gitarrie, horrek, ezauen balizoko asko, bai gero, bai intxatela modifikazio batzu, pastillak aldatu txatez, pastilla hon batzuk ipintxatez, hila hostia, osea, que bai. Eta gero akustiketakotez, hiru akustika dakotez, Taylor bat, Fender bat, eta Guild bat, orduen, pues jo que se. A priori holan esan da, pues, okingotez gitarratan, jo que se, 4.000-5.000 euro inguru. Olako zeu zer. Normala bankun diru asko zeugitzi ordu, naz? Ahí está. Gitarra asko, eta batzuk salduin jote, segur, bai. Okintzot zeu zer, bebai, horti, eta jo que se, gerretx bat aukin hauen bebai akustikue, parlor bat olan txikitsue, eta hori salduin hauen. Jo que se. Gitarra zeuki juen pertsona da izordu, naz? Gitarra asko probadotez eta batzuk bai okintzotez, saldu, beste batzuk erosi, osea, holan ibil nahi bai, osea, badakotez gitarra batzuk oso kariño asko dakotxatezela, eta horrek beti egongo diznigaz, pues adibidez nire Les Paula, SG hau bai ez dut kenduko inoiz, geizen zogoten gitarri da, bai beste batzuk, pues jo que se, pues proba, eta inozu, a ber, ez dut erabiltzen, pues fuera, jo que se. Ja, gaina, ez pau konbentzitzen askotan, ez? Ahí está, askanien pentsabizu bai, beste pertsona batek emongo txora bilera bat, askanien, hostia, gitarra, niko kingo nago esen, 200 gitarra, alizan ez gero, bai, Eukitzeatik, ez? Joder, ya te digo, si es que gainera, es que eure gitarrak eurepe bai,
politxeti ez, bakarrik okitzeko horre eskaitxe bai, eske super politxeti ez, orduen pues jo que se. Bai. Frikada bat da, zeu dinosune ez da, friki batzuk gara honena, osea, que... Horiek. Ba, gusto pertsonalakin sartu batzuk, pixket ja elkarrezketen erdire baina batzuk gutxi gora bera. Eta oin ja galdetu gotxeatenaek, ba, sin mas, ire guztuk, aitzeken musikie, eta olako gauzek komenta gotxeago, orduan, azteko galdetu gehiat ire talde favoritua. Galdera hauek, galdera simpli ditu, baina ez ditu simplik. Hostia puta, bai. Momentu, bueno, jo que sé, ba, esango nahuen, pues, hauntxek ez doten txuten asko. Bai, asko entzun doten talde bat, bizi guztizen esan da, ACDC esan da, beti talde bat asko entzun dotena. Gaur egun, ez doten txuten ize. Bai, ja, baina hortzio. Hor dau. Lucifer asko gustaten dazt. Asko, Lucifer, noruagakuek. Ni puta idea. Ni puta idea, pues, bakizu etxerako lanak. Vale. Bai, piba gustaten dazt. Lucifer, eta, jo que sé, ba, horrek, eske ez daitz. Lasai, talde eta musiko eso aipatzu aukeri eukiko eta. Disko favoritua? Wow, disko favorito, bai, Green Day, American Idiot. Bai, adolescentzik, jo que se, eldu zandazten, eta dakitz, azikeratik, amaieraraino, abesti guztizet dakitzez, pero de pe a pa, osea, dana. Ta gainera dau, disko bat, akordaten nahi, zuzenekue, gira horretakue, Bulletina Bibel, edo ez da izelan esaten dan inglesez, bai, eta hori bebai, badakitz zuzeneko dana dakitz, konbertsazio danak, Billy Joe Armstrongek esaten dauen, dana dakitz, osea, ikusi eta inbeste bider, hori, adolescentzi zen, pues, hor dakot barruen sartunde. Eta diskazo bat, osea... Joizak American Idiot pixket, ez? Puta idea no tengo de tocar American Idiot, no sé. Ez... Ez dakot ideari, pues, ez dakitz, osea, egiz esan, ez dotez ataten beste talde baten abestizek, no me acuerdo, tío. Ja. No sé, ni puta idea, ez dakitz. Vale. Ni puta idea. Horrek? Hor, no? Ahí está, hori izango da. Nota bat ustea bakarri fallado dekela. En plan, lehenengo biz... Puta idea, horako izango da, ¿qué pasa? Eta ben, galdetu gehiat, kantu favoritua. Wow. Hori bai jodidu, Bueno, asko jota hiru esan legetuk. Bitu, asko gustaten dazte Sinatran That's Life, abestiz, asko gustaten daz. Zega balda iten zein dan, seguru? Ez dakizun hor, ezein zen? Azken aldizen, Joker pelikuli ikusi dozu? Ikusi nian, baina nauk. Pues pelikula horretan agertuten dena. That's life. Osea, ez dakizu zein den. Fijo, badakizu. Ba, igual atxu ezkeo, baina momentu netzite etortzen, tio. Nei Sinatranak New York da My Way, etortzen zizte momentu hontan. Ba, hori asko gustaten daz, That's Life, jo que se, gero... ACDC Touch Too Much, asko gustaten daz, bebai, Highway to Hell diskun dauena, eta, jo que se... Bostait. Ez dako tirari pez, pues... Ba, Luciferren Give Me Solid Gold, bebai, asko gustaten daz, por ejemplo. Eso esetuten bapes, ez da? Eiz esan ez. Ba, bitu zer rebeuska bat izen, ez txute esango... Highway to Hell ez txute esango, horrek, borrotodako txati horreri, osea, ezin jote zentzun. Osea, hainbeste maska, Sweet Child of Mine, Highway to Hell, horrek ezin jote zentzun. Osea, pasaitzen dote, segiduen, osea, jo que se, Spotifyen saltaten badoztien o lo que sea, fuera. Venga, siguiente. Erreina izez kantu dosekin. Bai. Normalaek. Bai, bueno. Temazuti ez, pero super erreta dauz. Orduan ba, no sé. Bai. Vale. Galdera eso zauzkat. Ze tonalidatan afinatze uste? Ze tonalidadien afineten dugun? Bai, Estandarran. Estandar. Aiarren estandar, bai. Mi estandar. Mi estandar, bai. Mi estandar.
Bai, Sinerdolzen joten haueniko hor dropi eta joten zandun, drop di eta abestiren baten drop zi. Bai, normalien ize beti edo talde guztizetan jot estandarran. Egiz esan, bai. Eta ze baukek tonalidade favoritoik? Hombre, Komponiteko? haupa zitalko ez hau txaldek. Bai, bermiotarra da. Bermiotarra, hombre, zitalko bermiotarra. Ontxe, raide intziuk, lau pertsonakin, bere Twitcheko kanaletik etorrituk. Bai, Twitcheko kanal batako? Bai, zitalko horri hiltze, bilduruzko jokuten, da trabai bolatare jartzetxik, makinazio. Hostia, puta, vale. Askotan, bai, herrikuen egon gara askotan parrandan eta alkarregaz, bai. Eta hoten gara, ondino. Ja ez dago herrikori, bai. Rock City, esateik. Rock City, joder, bai. Bitu, zutinosune, askotan konponi dudot, lamen horren garai baten pilo bat konponi dut ezagoten, lamen horren, eta Rock City, bai. Osea, hori lamen horren, bai, gero asko gustaten daz, pues, power asko dako, bai, pues, si menor, bai, pioa gustaten da, si menor tiene un pulse de la hostia, tío. Electroshock si menorren dau, adibidez, pues yo que sé, asko gustaten da, si menor, por ejemplo. Vale, arki. Eta ze soka ibiltzetuk, ze kalibre eta ze marka? Dena hoia, frikismo al extremo deka hoia. Joder, frikismo al extremo, bai. Pues normalien Ernibol erabiltzen dut. Vale. Eta kalibrie, berrogeta bi, como es? Ostras, akordaten. Paketia ikusi bidot. Berrogeta bi baldin ba, 11? 11, bai, 11.42, puede ser. 11.42 sale, 11.52 izango dual. Bai, este idea, pues paketi ikusi bidot, eta 11, bai, txikizena 11 da. Oso lodixek, ez? Bai, nahiko loditxuek, bai. Gitxu gara bera hortik bila. Azteatik. Akordaten nahi, lespola erosizagoteniko, bertan komentazan doztien gitarra horrek sokalo dizek behar dauzela. Eta hor oitu nintzen ja kalibre horrek erabiltzen, eta a partir dai, pues, holan. No noiz, bai erabili izan dute segien holan kalibre txikiz hau, eta holan, bai, ja oitzu nahi horretarra kalibritara, tio. Egizedek, behin ja kalibre potol batea oitzea izenin, gero kalibre txikixo hartzea aldin oso txikloso dek dana, en plan. Bai. Eta ez dik, esan berraziok azkenin, sokan lodierake soinuei afektatze xola, ez? Bai, ya te digo. Bai, o sea, cuanto más calibre, supongo, gorputz gehiago kingo dauela, bai. Horiek. Dinonik. Bai. Este hause batzuk alduten zuz. Bai, bueno, en fin. Jo que sé. Bai, kalibre lo dize erabiltzot. Hola, noitzu nahi, oindala hortiek eta aizigo. Eta ze pua ibiltzetu? Puak, amendakot, hau da, 73 milimetrokue. Pues nahiko loditzuek, bebai, Nahiko loditzuek. Bitu, milimetro batekuek hau asko erabilidot, bai? Milimetro batekuk asko erabiltzotez. Zer jo mitiko Dunlop Tortex oseko? Bai. A ber, aiarren badakuse pua batzuk eukinikuek, bai, milimetro batekuek uste dut, bai, etxien erabiltzeko eta honek, bai, Dunlopak. Osea, honek dizena txikli eolan goma, ez taztez gustaten, tio. Osea, akustiku joteko bez. Osea, badakitz beste soinu bat ataten dauela, kesi puien soinua ataten zu horregaz, interesanti da, bai, keba, tio. Nahiko lo ditxo, minimo, normalien milimetro bat minimo, normalien. Ados. Bai, nik neuke egiz esan, hasiera baten, mitiko, fin egin jotzenean, da, jaba momentu bat, en plan, de honekin etzio jotzea, hain betu izak zerrein jotzeaten. Plan, super txikixe, lodixamarra gorra, gestek doblatzen. Bai. Honekin mitiko gauze metaleru eta jotzeko oso ondoziok. Bai. Bueno, asikera baten atateko segun ze gauze, ostia, kontuz. Zer nola? Presizio gehiago bizu, bai, ostia, bai. Bai, baina, bueno, azkenin dek punta gutxi lagatzia. Punta gutxi lagatzea da kontrola oso hona mateik zehatxeko, bai. Azkenin hori de jartzi edek, horta jartzi edek, baina. Bai, oitxuin bide. Baina, adibidez, zuen estiloako, igual geixo interesatzeak akorde oso bat atatzeik, akorde osuk joleik etxuen. Zanaiat, pu hau ez tekela zuen estiloako igual oso egokixera.
igual ez. Probatzinadak, probaizak, baino. Bai, probakotaz. Bai, bitu pua, bai probagotez danetarik. Ya te digo, papel de fumar fuera. Osea, beste batentzat, niretzako estie, ez. Vale. Ze taldegin batea jotzi gustago zian? Joder, 10 minutu berriz, cuenta atrás. Joder, tío. Ta mierda. Ja. Bueno, pues ze taldegaz gustako lekiaz jotie. Bai. Pues Luciferregaz, joder. Azaruen datoz Bilbora, Santanara, joten, osea, que hostia. Hori izango zan, la hostia. Bai, Euskal Herri maien edo dinozu? Edo zer, ez nahi ekena, euk esan. Beran, junleikek gauze realista batea, o junleikek, kuinekin gotzi gustago ziala esatea. Zan nahiat. Hori euna egen bezala. Jo, pues yo que sé, osea... Azken birien jodu holan gustadazku zen beste talde batzukaz, que si de Clayton, Letagin apurtxuet estilokuek, osea, azkenien, pues yo que sé, pues gustako lekidaz, estilo aldetik jotie, eskean kristogaz, adibidez, Vale. yo que sé, por ejemplo, estu jo eurekaz, eta, bueno, gustako lekidaz jotie. Estilo aldetik apurtxuet bebai, yo que sé, gustatea atxutaldie, lo que sea, eta ondo gongo zan, por ejemplo. Vale. Eta zen musikokin egingoan ire ametzetako taldie, en plan Dream Team. Haudek, nahi baldimak eure burue talde barrun sartu lehikek, eta ik jo da pertsona hoxe danakin, o nahi baldimak ik aukeratzen juk taldekide danak, eta iri kontzertu bat ematei be. No, ya está, lo tengo claro, el Drogas, ya está. El Drogas en taldien. El Drogas bea bakarrik. Ese es, el Drogas, o sea, taldien, txarrena, el Drogas taldien, ya está. Chus Maraví, Brilli Duque, Flaco eta el Drogas, eta, la hostia, increíble. Eta ikusten. Jo, bai, eta bertan, gitarri eureka joten, me cago en la puta. Ba, o sea, dauke gaukeri talde iguelin jartzeko Freddie Mercury, Jimi Hendrix, Dimebag Darrell eta Rex eta etxekia zein, eta el Drogasen taldi ingatzaiz. Que les den. Danari. Vale. Ez, txapo, harritu inatxe gerantzunek, tio, ze, askotan jendik tiretieik, pixket taldekui pelotietea, en plan, nik, nire taldeko bajista, nire taldeko baterista, eta etxega zen. Horrekaz ja kantxata gauz gure hartien, venga, hombre. Ya está. Vale. Oin galdetu gehiat, zein izenuan gitarran ikisi deken lehenengo kantia. Akordatzeaiz, lehenengo tao kantan bat. Akordate nahi, asikera baten, joven dule, Paranoid edo igual, olakoren bat, igual Black Sabbathen Paranoid edo... Me suena, Vale. Me suena. Paranoid, Smoke on the Water, típico, ¿no? Eta, no sé. Bai, horrek, berritxarraken oreka. Bai. Akordatzeiz orekakin? Que ba, akordate nahi holan irugarren batzuko kitzen zauela, edo holan irakatsi zandozkuiela asikera baten. Kezi... Olakoren, bai, karo, igual esan zan adaptata 14 urteko ume bateri, 15 urteko ume bateri. Claro, ja, bai. Ez que nik berritxarren kantu asko zakizkiat, en plan, 20tik gora, gehiago igual. Eta orekadek kanta bat, beti iritu izin zitekela nahiko espeziala. Berritxarraken estilo barrun. Nahiko, joder, esplikau berkonik egiguel zeakin, baino. Askotan berritxarrakek jolasteik, askotan jolasteik dropeauta. Bai. Riff bat, adibidez. Eta gero riff hau... Hori horren gainin kantatzeko, ez? Hori izango gogan berritxarraken kompozitzeko era bat desela. Eta beste eriek direktamente mitiko akorde hau izartzi, adibidez, ze kantu jo, baino... Ez que... Vale, adibidez... Eta azkenin hemen haudek berritxarrakek gexena erabiltzeun, azkenin arrif batekin hasi kantua, adibidez.
Eta gero, ja akorde hauek, ez? Akorde horrek apurtxu beti giritxe holan Horiek. eta karo. Baina orekan, beste zehoz etik. Nire egitxek estribilluer rife eta riferu dala, baina hasieran etik gauze bat normalin ez du nahi. Orduan nila deskolokautela atzen atxik, ze akorde hauek errezatatzizkoat, ez? Bale, hau menor baek, maior baek, ez? Baina hori, hostia, hori komplikau, bai. Horreatik aldetu eta berbalakioan, ze hartara fikatzeko aber nola jotzeuanik. Buah, que ba, bai, ni akordaten nahi ez gendule jodropi eta zuek imagine, osea, sikera baten azten zara joten, kinta batzukaz, atarata, eta jo que se, en fin, hola, eta irugarren batzukaz, osea, bai, originalan moduen, que ba. Vale. Ideari pasa. A ver, follow bate eman ziu, zein da? Tetiku 33. Tetiku 33. Nila esker jarraitzeagatik. Ez que, jendean nikak la hostia dira, Behin, tipo batek adarra jotzeko Georgia eta Elber Galarga eta hola. Buah, Twitchen ni puta idea, osea, ni puñetera idea zer dauen hor. Que ba? Deskargan hauen konfinamientuen, bai, uste dute aplikazioet dureza hostela ordu bete mobilen. Ze nauen ulertuten eta esan hauen, fuera. Holan. Ez dut ulertuten, osea, ez daik. Bai, bueno, azkenin oitzie, bai, dek oitzie eta streamer guztoko topatzi. Adibidez, aste artero, ikusile gitarrizketa bat interesatzea baldimazak, gaurri hau bezala, datorren aztine bat emateago eta. Ondo. Propaganda bizketi. Ikusteko falta zagin kontzertu bat? Faltaten dazti ikustie, Green Day ez dut ikusi. Inoiz, zuzenien eta karo, adolescentziko talde bat eta gustako lekidazti guztie. Por ejemplo, pendiente dakot beba pues, estaitz. Bitu, Michael Monroe gudot ikusi eta azken Rock Festivalen egongo da aurton, orduen pues bitu, hori bai badakotez goguek ikusteko. Bai, eske gero, jo que se, ACDC ikusiot, Guns N' Roses ikusiot, ZZ Top ikusiot, osea, holan mitikuek asko ikusiot, Rolling Stones beba ikusitxe dakuz, osea, honek handizek asko, osea, berriz errepikauean normala bankontu iroik ez eukitzia. Zelan? Berriz errepikauean lehen gitarrak esan ditugenin, esan diatena, normala bankontu iroik ez eukitzia. Entradatan etiru latzapauko balako, ez? Ya te digo, bai, joder, bai, pagasan duen, hostia, Rolling Stones ikusteko pagasan duen dirue, izen hoxek ez ditu merki izangoaz. Bai, junginen Madrilera ikusten Santiago Bernabeuera eta ikusi gendun azken aurreko hilaran, osea, Santiago Bernabeu goiko partien azken aurreko hilaratik, hortik ikusten, osea, Rolling Stones, eta pagasan duen pastoi bet. Ikusi edo, az? Bai, horre, bai, zeuser ikusi gendun, bai. Jo que se. Ze artista berpiztuko gauka? Artista berpiztuko nuke, pues Jimi Hendrix, por ejemplo. Jimi Hendrix. Bai. Askotan esan dizen diren badek. Bai, está, Jimi Hendrix. Joder, hori izango zan. Jimi Hendrix da Dimebag Darrell epatutxe hemen geixena. Bai, si no, jo que se, Freddie Mercury, bai. Freddie Mercury bat behin baino esotan nahi paudi, bai, eske Freddie Mercury... Freddie Mercury gaur egun ja viejo bat izango ba, baina, bueno, hiluanetik hundien emargen horiek. Baina, bueno, honek hil zien danako 28 urtegaz edo 27 Baita, bai. Asko zein gozauien, baina, bueno. Baita, behaien leyendan parte handi bat horiek, ez? Baita, horrek egin ditxik oso handixek. Oso onak ituala, eta, bueno, zea limitaua haukek igual, diskografi limitaua haukek, baina menos de un minuto, berriz iguelen goi hau, ze oindik gusto personala natala amaitzen nahi gatu, baina euskal musikin egoeri inda buruz faltazio hitzetxia. Vale. Eta amaika terdik alde arte behintzet egongo batzuk. Vale, perfecto. Oso ondo. Así que, bueno, mendik momentu batetik bestea jungo gau porkulo hartzea, eta ametzetako gitarria, jun aurretik, esaiek. Ametxetako gitarri, pues, ni etxako biena da Les Paul bat, osea, badako Les Paul, bai, sin duda. Les Paul custom nahiko guan. Ahí está,
bai, osea, holan potente bat, eta sino, jo que se, bai, hauri, bai, nire gitarri eleskola da, bai, piba gustatzen daz. Osea, Stratocasterra adibidez ez daz gustatzen asko, no sé, osea, enai oitzu Stratocasterra joten. Gero gaur etxaia, baina urrengoako aktualiza merko jatze, hola txio biltzeik, tio. Lepo joditzezik, Lepo joditzezik. Diru bat pagoerko jat. Hanik emendik, Twitchetik, diru asko, ez diat irabazten. Baina, bueno, hengo jatena daek, Twitchetik irabaziteko diru pixket, ba, horta bidera huerko jat. Estela, aztero hau gertatu gerra aldi mazitek, kistan putada zarraik. Un link megatorrent, ez diat ulertzen zezan nahi egen lan, mitiko, zera, krakeaute hongo ala zehose, ba, betxuko jat, betxuko jat krakeaute balda hon. Ze, porkulo matezik hauei diru patzik, ze uste, zein die bat, tio. Hemen nahi nauk, bueno, arro, haitzeik ez? Bai, jazta. Hemen nahi nauk despotrikatzen Zoomeko puteseme hau gatik, tio. Hau la puta, oinarte estive inoiz ez hain da, batea diru gozie, tio. Hombre, Putesemi. orain kobraten hasiko die. Bai, kustek. Ahí está. Baina alaren lanunanuk ezatezik egon goala, zehozte krakeauteo egon goala, así que betxu gehiat. Lehenengo, primera opción, krakeauteo da, ez baldimazio orden japaen goiat. Ez que, claro, olako programa askoz geixo zaude, baina Zoomek lehen hasieran india hua soinu proban musika y audio profesional. Akordatzea iz? Bai, egize, horrek. Claro, es que programa asko gori etzaukebek. Ja, osea, horregaitxik erabiltzen zu hau. Exactamente, eta programa horrek albidetxe ikenaek gitarrie fluido entzutie. Zer, bestela programa hauetan, programiek notatze ikenin seinali oso saturaute da hola, gitarrik asko saturatzeula atenu hauetik, orduan moztu etik. Eta claro, badibidez, hasieran Discorden da hola jardunian probatzen, eta kalidadea zuan ona, eta Zoomekin askoz guapo. Ja. Baina, claro, Claro, pagain bide. Baina, oinarte esatea, oinarte urte bete pasa inau gau biltzen ez diat pau. Batea pau, baina, bueno. Pues, yo que sé. Ba, guztu Natala amaitzeko, galdetu gotxiat, bost gitarrista, internazionalki gustatzen zatxikenak, eta beste bost Euskal Herri mailan gustatzen zatxikenak. Vale, asko diez, Bai, 10 ditu, guazaiat, baina, bueno. Vale, a ver, Pixkenaka. Venga, internazionalak esan guz, pues adibide, esan guz jaun, Vale? esan gote Slash, Vale? esan gote Gary Moore, esan gote Jimi Hendrix, daruetez, Lau. ezta? Bai? Eta esan got bat ez dala hain ezagune, bai, rekomendazio modure, Guti Trap deitzuten da. Ni puta idea. Gutrik gobaneles, bai, Guti Trap. Hori YouTubeen topa, da gitarrista bat nazbilekue uste dutala, eta hostia, da increíblie da tipue. Osea, albasun ikusi da oso melodikue, bai, oso ona. Gutri Trap. Oso bata. Gutri Trap. Vale. Zango txut, sino botako txut WhatsAppetik, osea... Bota lasai, bai. Makine bat, eta, ya te digo, pedagogikamente bai izeten dauz, peio bat bidizo beran estilu irakasten eta hostia, oso ona da. Sino, jo que sé. Sino tuangero, bai, el tuangero asko gustaten daz, bakizun ordan, no? Bai. Ariel Roth, bai, asko gustaten daz, no sé. Ja zazpi izan ditu, bitu, asko esan dut. Etorri Euskal Herri beha. Eta Euskal Herri zen, vale. Euskal Herri zen, gustate hasta asko Txus Marabi da el droga segat joten dauen gitarristie, piloa gustaten daz. Keu Agirretxea, nire irakasli izan ikue, bai, oso gitarrista ona da. Keukin nahi diat egun ematen gonbidau. Egin. Bai, gitarra munduen Euskal Herri zen, ostia, top. Gero, a ber, beste gitarristerik Euskal Herri zen asko gustaten daztena.
a ver, orain esango tez, nik esetute dut esenak, osea, jo que sé. Bueno, Niri adibidez asko markasan dostien adolescentzizen, eta inok ez da bezetuten igual, bai, Aitor Laka eta Jon Calvo dizela, Aitor Laka gaur egun dau joten Gatibun, bigarren gitarriste modure, eta Jon Calvo egonda joten Uojogaz, Iñaki Uojogaz. vale. Osea, eta horre bizek okitzen zauen talde bat, memoria epet deitzuten sana, eta, osea, niretzako izan ziren, como, hostia, una revelación, bai. Aitor Laka eta Jon Calvo. Albazuzen entreviste bai, hostia, son la leche. Vale, Bata Instagrametiko. Gatibugaz, bata Gatibugaz, Ahí va. eta bestie Uojogaz ibide inkonstiente zen. Osea, que, bai, Ga, makinek bizek. gatibuku Aimar nahinean engantzau, bialdu nitxuan Instagrametik. Aimar, bitu, Aimar bai, nire irakasle izan zan, bai, Aimar, bai. Oso beste makine bat. Bai, claro, eske Aimarrek zaukek niretzat interesa alde batetik Euskal Herri mailako grupo ondineta baten daola, eta hori interesantiek elkarrizketatzeako orduan, eta beste alde batetik oso onaek, en plan... Bai. Teknikoki kiston bagaji dauken tipoa, eta interesatzen zite, baina bizton lan atxean Instagramen, tio. Bai, bai, azte honetan like ebantzik, bideuei, azte honetan isonean zutarren solo bat isonean Instagramea, eta like ebantzik, baina etzik mensaji erantzun, tio. Aimar menos likes y más cumplir. Venga, chaval. Una entrevista eitzen. Menos postureo y más cumplir, aben. Egun ematen igual. Eta azkena falta zaik. Lau esan ditugu Euskal Herrixena. Lau esan dutez? Bai, esan dek Keu Agirretxea. Txus, Keu, Aitor Laka, Jon Calvo. Hori, Jo que sé, pues... Gobernor zen egon zana Antruejo bebai oso nasan bebai. Antruejo uste osala, no? Leleoko gitarristiek Gobernor zena Leleoko Keu sartu aurretik, Leleoko bidiskutan egon zan beste gitarriste bat, Keu sartu zan 3. diskuen. Eta Leleoko bizetan uste dut Antruejo sala gitarristie, una bestia bebai. Egiz esan ni puta idea. Uste dut, Antrujo, ala, igual estoy metiendo aquí un triple tirabuzón aquí de cabeza. Bai, pentsate bera dala, hori bebai oso nasan. Bai. Por ejemplo, yo que sé. Esto te es esango mitikuek. Badakit, Gorosabel makine bata, O sea, es una puta bestia. O sea. Natxoan, itzeki bukatzeo zai, esateo, da Aitor Gorosabel? Bai, Aitor Gorosabel, una bestia, bai. Tetiku esatei, bai, Aitor Antruejo. Aitor Antruejo, hori ba, bitu. Ba, hauri, bebai. Hori albazun entreviste bebai, ez daitxe non da bilen orain, Ni puñetera idea. Osea, Gobernos eta gero, ez daiz non egongo da orain. Bai, otro makina. Vale. Ba, izen asko hartzen dibe, momentu nena akordauko danaki, baina gero nola YouTube eixuko jaten atxuko txiat eta jungo nauk Instagrametik kontakta baiat. Jende honekin. Zer azkenin, temporadie bukau arte, más o menos ja ekaine arte jendie lotute zaugat. Teat beste hau eta beste, a ber, ontsi zango izuet, jendike jadetiko txatin. Hau, bat, bi, 3, 4, 5, 6, beste 7 gitarrizketa zauzke hau. Así que... Apa, A ver, zeusen interesanti hongo da. Ah, seguro. Ba... Azken, ez, bale. Testa ingo jatoin. Aurreko astin, lehenengo aldiz, einean testa. Eta testaek, minutu bat ema baiat, nik esan baiat noiz astean, eta esan behar diztek, dakizkiken gitarra marka danak. Minutu baten, esan lehizke izteken danak. Dale? Así que... 4 segundu barru, hazi, denbora. Gibson, Fender, Gretsch, Godin, PRS, Jackson, Guild, Yamaha, hostia puta, cago en la puta, ostras, qué jodido. Ba... En blanco, el dicho una llave realmente zeu zer badauen. Yo que sé.
Epiphone, edo ez. Bai, cuenta, bai. Vale, Squire, Vale, Amar, Martin, vale, Taylor, vale. joder. Denbora. Joder, yo que sé. Bueno, amabi ataetuk eta Bueno, gorka, garraioko gorkak aurrego aztin 10 atazitxean, así que... ostras. Leleko nuen? Momentuz bitik leheniku. Ostras, ondo. A ber, datorren aztetan Ondo. ze ete iben. A ver, yo que sé. Ni pentsate dut asko esagotezela, bai, yo que sé. Zaile- Hortik friki asko dauz, ni baino frikiz hauek egongo di, hortik. Zailek, adibidez, grazitxeintzik esan dituk batzuk, adibidez, gold esan dek, o guild batia, eta hori da. ez da besti godin, barkau, godin esan dek. Godin. Bai. Eta adibidez, Ibanez Ibanez ez dut esan? ez te esan. Hostia, esan dut, Jackson, PRS, así Jackson da bai, baina... Hostia, Ibanez ez dut esan. Ibanez ez te esan, mitiko Becerrich, tío, mitiko asqueroso Becerrich. Hostia, eta besteren bat be bai, kort egoten zan bat. Kort, bai, ez que Joder, askoz bai. daude, askoz daude. Ostras, Harley Benton. Harley Benton, tío. Harley Hostia, Benton. Beringer. Bai, asko zio. Ez que, Joder. marka, txarrenak, marka honeta jute baldi maiz, betiko Bai. lau bosto okurrutzen, Chimlan, Gibson, Bai, Fender, betiko. Jackson, PRS, Ibanez, eta poco más. Bai. Baino, claro, jute baldi maiz a lo guarro, en plan, Bai. Harley Benton, da Kort, Bai. da Tokai. Hostia, Bai. Ni leloko gitarri era marca El Toro. O sea que... o sea, esate bat El Toro, pues... bai. Ja, eben, lan unen guztetik Rocktail eta Academy, Hostia, bai. eta beto, Academy gitarra baino gauze, Academy gitarrak bat ustea dela, gitarra munduin txakon atentau handineta bat. Hori gitarra hori ezin dizen, tio. Ja, bueno, ese usu ba. Ja. Bi urteko ume bateri, pues, venga, ala. Jo hau eta, venga, contento. Bai. Baina, joder, broma aparte, ordi, nik 12 urteo ume baten atxe izango banitxian, enitxoan erosio Academy bat. Nasoia tiru pixke geixo gazta bat, behintzet etxin ez egon, egun putu zue. Neiko gaizki jokoik, Bai. behintzet sonido hona auki da xela, ez? Bueno, bai, bakizulakon, si no, zuk erabiliko zule. Pero, Baita. Yo que sé. 10 egunetan ja benadi etxuta da txola eta gitarri hor gelditzuta dela. Pues, yo que sé. Netzat. Claro, nik erosiko zatzaten gitarra gero niretxako. Bizontxako. Egunero galdezka, azpertu alaiz. Ahí está. Ahí está. Baina azkene bat alea jo batzuk, ja pixket bukatzen jo batzuk, ordu eta talau minutu bitxik, guztoa lao. Bai. Ai, Lujo. posten hau. Enzerrona batista zu horre bakarrik gelditzuten ala, venga, jo, genti, entreteniteko. Ja. Baina, bueno. Baina hori, Es parte del juego. exactamente, es parte del juego. Eta, bai, azkenean indek, bueno, pixket, zaiat, nik, frikada gauza hauek, batxe, nahi txati pixket interkalau azotek graziozukin, o hola, Bai, claro que sí, joder. Zehote. Ez da problemarik. Vale. Ila zaiz, enzerronak danai egezo bat. Bai, Bai, danai egezo bat, así que... Eta beti txea junta, zerbeziti preparau, earki, gainean lasai oten hau, natxe denbora pixket, eta berez minutu baten egin gonian. Baina, bueno, pixket denbora teoten hau, eta tiborta. bai, no? Bai. Tempori gaze enzerronak aldatu biko zuze, ja, jentik pileten hasiko da, osea que... Ja, bai. Problemidek nola, galdera danak normalin errepika hori etxeaten. Zena, azkenin Bai. txuleta bat zaugat, eta galdera asko danantzat dibuela dituk, ez? Baina, claro, gero jendik ikusi etxetxik, eta ja, bazaki adibidez, jende asko tapinaren testa preparautek hartzesigi. No, jodas. Bai, tío, ja, que hay que venir al barro, tío. hori, Hola, etorbide. Ibuela ziberko ja, testa galdatzen, no, txaiat, baina, bueno. Vale, euskal musikin hori hola orokorri nola ikuste. Gero sakondu geho pixki esan nahi baldima, baina, bueno. Ze tipota ikuste da zuntua. Taldetik? Bai, bueno, azkenin nahi baldimak pixket gauzet zehatzo galdetu gotxea, eta adibidez, zuek talde nahiko berrixe zate, 2018 sortu zineten okeraz lanatxio. Bai, aiarra mazortxiku da, bai. Justu pandemixe erdixen tokau zauzte eta abar, baino
Baina, bueno, estaz. zuen esperientzixe kontzertu lortzeko aldetik eta nola izendek? Ba, kontzertu lortzeko, kaka emon leko danatan, ate guztizek jo lagunen bidez, gaztetxitan, hau bestie, batez be gaztetxitan jo du. Mhm. Osea, disko honen birien euneko handibet gaztetxitan esan da. Eske, bueno, en fin, ez dagoen aukerari beste zertarako. Faltan botaten dotez hori bai, eta hori askotan komentadu holan mundilloko jentin hartin, eta lehen egoten zien taberna asko, esala egoten filtrorik, hau da, zu 15 urteko talde bategaz, osea, 15 urteko ume batxutu ez, talde bat dakoiela, eta ez dakiz tabernara juten zan, ba, akordaten nahi, erandion egoten zan, taberna bat etxuten zala Sentinel, akordaten nahi Gorli zen bai egoten zala Zurrut taberna, horrezan egoten filtrorik. Hor zan, talde batako zu, guzu agendia taten zauen bertan, tipuek, venga, hau egune dako zu libre, venga, ya está, adjudikao, ala, a tokar. Ja horrek lekuek faltan botate hotez, osea, ja emoten dau minimo maila bat eukibizule joal izateko leku danatan, eta hostia, talde hasi barrizek, osea, guot esan eolan, 16-17 urteko gazte talde batek non joko dago hauntxe momentuen. Eski, faltan botate hote solako lekuek, tio. Igual, Filtro bakuek. Beti Euskal Herri mailan igual, beti honi zendek, hori, gaztetxe taberna estena hori nahiko fuerte, eta azken aldixen igual, eta pandemiz eta gero irutzezitek hundik eta gehixo, da hola, sala eta juteo rollo hori. Plan, kontzertu salatan antolatzegela, eta ja, entrada fijo batekin, eta bar, orduan, ja, kontzertos eta aspiratzeko izen bat, eo bagaje bat euki berdekela atzetik, ez? Etxaiatik hori hola ikuste aldeken. Bai, salatan joteko, edo bi modu dauz, edo alkilerra pagaten zu salina eta atu kosta, eta hor konpon, edo izen apurtxuetako zu, eta sartuten zara, jo que se, beste bide batxutatik, pues, enpresa baten bidez, edo management baten bidez, o lo que sea. Menos mal dakule hemen gaztetxien zirkuitue, eta izedanak mogiten gara hor. Eta menos mal, eta azkanien ikusten zu bertan jenti dauela, beran borondate honagaz orduek sartuten bertan kontzertuek antolatuteko, eta txapo euregatxik, porque eske si no, hemen egongo zien lauleko joteko Euskal Herri zen, zeskara, ez da hain ere musabala, zemat zala dauz, holan pro, ez da usain beste, osea... Ja, bueno, adibidez, Gasteiz mailan... Bai, Gasteizen dako zu Geldorado, dako zu Jimmy Jazz, dako zu Urban Rock, eta jazta. Gero zio beste bat, fena horretzen, hori fena izena inarratzen, bat zio beste bat baitan nahiko kuriosu da ona. Ja, te digo, bai, gero beste dana, osea, gaztetxiek dakoie, ostras, neurri handi baten... Herri txikixetan etziok zalaik, ez? Evidentemente, bai. Bueno, adibidez, aspeikin bat zio, baina, bueno, normalin... Normalin, bai, bermion badago, kafean txokiz, adibidez, bai, eta, bueno, eta badau tabernaren bat, bai, kontzertuk emoten dauena, beleza, eta, bai, hostia, menos mal gaztetxi dauzela. Ezateik Potrozorrik Gasteizko gaztetxeo kontzertue increíble. Bai, Gasteizen jozandun, gaztetxien eta de puta madre, de Clayton egaz. Aprobetxan goiat, Potrozorri, ze irein eunitxeanin Gasteizen ikiztego ala eta zea, maiatzak 27, ostirela, atzalde zortzitan, nere taldin leleo kontzertu moi hau Gasteizko Ardona tabernan. Así que... Hostia, Ardonan, chaval. Así que, konbideute zaudeten aldi mauzte etorri, de puta pena entzungok, ja mentalizauten itxik. Bai. Ardonan nizotan hau, Zona Zero gas. Brutal. Concierto guapísimo. Zona Zero eta... A nivel del suelo, ¿ez? Bai, brutal. Osea, hor tipa duzen Zona Zero kuek entzuten badakiz jese, itxik ez da, buah, que guapo, tío. Zona Zero eta cerveza suicida. Esan zen beste talie. Bai, cerveza suicida, gero esan zien, la polla rekordzen teloneruek, euren bueltan. Hostia, txindu bai. Guapa, Bai, Gasteizko kontzertuen. Flipa. Osea, que... Bai, increíble. Ardonan, jode, leku guapu, Bai, a ver, ni nau kontzerto baten egon, gure bajistik desentetan egon da, ez bateik, audizue metal taldetako audizue normalin ez da lakistona izaten, baina, bueno, gu ondo pasatzea jongo bat juk, ezken lehelo kontzertu gorre bat ezi pixketzea, baina, bai, agertzen moguz, bai. Eta nik eman, esan. Ze talde, zein de zuen taldin izena ba?
izenaek Kaban, uekin. Kaban. Bai, uekin. Erderaz etxe hau, zoritxarrez azkenin taldi ez nauni bakarrik, talde baek, eta demokrazioaek, gure taldi ere. Bai. Orduan, letristiek erderaz etxe letrak, eta, nik musikikin geixo zentratzen hau. Baina, bai, metalcore estiloa jotzei hau, riff kaineruk eta guturalak, eta, bai, hori leleo kontzertu, eta aurten astean pixket moitzen, ze pandemixe bete-beti narrapau gatxian, da, eix esan. Dan hori, jodidu esku, egin. Bai. Ahí estás. Bai. Eta pixket on, aipaudi hau, hori kontzertuk, gaztetxin zirkuitu eta bar. Eta, etzaiat nolain galdera hau, baina, basikamente gazteai buruz nahiat itzen, nahiat jakin ire irutxe gazteai buruz. Hola galdetu lekeat, ona aldimak galdera zehatzo engotxeat gero, euk esan. Seguzulez, jo que sé. Gaztea, nik ez dut konsumitzen. Ez te konsumitzen. Ez dut konsumite. Normali, radizue ez dut entzuten, eta radizue entzutekutan normalien nik erabiltze dutena musiki gure bat duten entzun da EITB musika, segitxi gora bera bertan danetarik ipintzen daue, gehiago gustatzen da, musiki entzuteko, eta apurtxu betolan banauen modo explorador, ja Radio 3 ipintzen dut, eta ja ez la bomba, ja dana sartuten da. Eta gaztea, ez dut entzuten egiz esan. Ni lagunek eta bai entzuten dago, osea, eta kotxien jente asko entzuten dago. Ze iritxiakote, pues bueno, jo que sé. Ja, bueno, ez baldin Nik neuk ez to konsumiten, osea, sin más. No sé, pues bertan entzutotena, pues ez du bat nigaz, orduen, pues beste leko bat topaten dut. Sin más. Eta zuek disku ata zenuten nino bialdu zenuten gaztea edo bialdu zenuten raditxon batea edo? Danatara. Kaka emon du, ate guztizek joduz, eta gaztean bai, inju elkarrizketie. Bealdean julen idigora segaz, inju elkarrizketie. Eta horrarte, jazta. Bai, hombre, ekutu talde modure ate guztizek jo bidie, sino, hostia, etxuitzen kasuripe esamen inok. Leku guztizetan egon bide. Bai. Eta gaztea, jente askok entzuten dago gaztea. Ez que, claro, bai, nire kritika nagusitxe gazteai normalindek, hori zuek, adibidez, elkarrizketa bat lortu zenuten behaldean Julen Idigorazekin, baino gero adar, aiar, barkau, entzundek gaztean, horiek, ni askotan horran itxik, ez? Ondoziok dude gabe, espazio bat ematea talde berrisei elkarrizketak eta etxiko eta hori, baino, tio, azkenin, nire kritika principalaek beti musika internazional gexegi da, hola. Eta ez diat izaten erabat desagertu berko lukenik, tio, baino portzentaje aldaketa bat berdik, ja. Osea, dinezu euskal musika gehiago sartu. Horiek, ez que bestela kontuek, jartze baldimak, 10-tik 7 kantu ingleseko mobidak, beste 3 kantu jartzeko, ez daude aukera asko, orduan juteiz, betiko, izaro, bulego, untza, eta bar, ez? Eta etxagiatze puntuteaino izenlegin justue, ez? Hor nere duda gortzaudek. Hombre, arrazoi edako zu, zentsu baten, ze, karo, radizo publiku da, orduen, karo. Claro. Apurtxu bete herrizen, radizo pribau bat izen bauan, hipotrotan jartzeko etxeibe, eta ezin dizo, esan, ez? Baino... Bai, zentsu horretan, bai, egize da, esena guztiz ez da gertuten gaztean, supongo. Ni baita... Bai, badakitza aiar ez dala entzuten hor 24/7, eta, bai, ez aiar, ez Letagin, ez Clayton, ez, ez dauz bertan. Horiek. Bai, jo que gaur egun bai, no sé, es que hainbeste dago aukeratuteko, tio, no sé. A ber, nik ulertzeiat ez dibela jarriko nizertzaiat Lazkaoko grindcore talde bat. A ber, Lazkao esateiat iritzire eta grindcore esateiat iritzire, baino egizedek ni metaleru nau, metala gustatzen zitek, eta en parte ulertu lehigeat, nahi gustatzen ziteken metal estiluk ez daukela txoko bat gaztean, ez? Baina, zue bezala talde bat, roka ete ustenak, rock nahiko agradablie tal, en plan, zeneat, zabaldu lehigen musika dela irutzen zitek, eta zuek bezala zaudek beste etxea zemat talde, eta etziok espatzixoi zuentzako. Eta gaztea zateaten bezala, aipadu lehikeat Euskadi Irratia, eta ez EITB musika, eta netik, ez? Zeat.
Bai, bitu, que le den. O sea, algo de esan. Es que esto o sea, me da igual. O sea, algo de esan. Ja, bai. Es que esto te gusten, es que esto consumiten me da lo mismo. O sea, nik topagu duteniko taldi askanien, gaur egun nik uste dutena da apurtxu bete zirkuitue, euskal musik ingu dut esan, dauela, ez da izela esan, abaniku ezabala da, bai ikuste dut dauzela, como redukto txikitsuek, dauz apurtxuek jarkoretak eta punke, gero dauz rock and rolleruek, gero dauz, jo que se, metaleruek, no se, azkenien, ez da izela Bai, esan, estena diferente asko bezala, ez? bai, estena diferente asko dauz, eta euren artien, osea, jo que se, nik ikuste dut, ez, osea, nik asko segite dut euskal esenia gustateaz ikustie zer dauen barrize, osea, frikizen nahi horretan bebai, osea, pilo bat investigete dut. Eta ikuste dut askanien, talde askok joten dauila apurtxu, eta estilo bardinekuek, beti bardinek alkarregaz, beste batzuk alkarregaz, beste batzuk, eta askenien minizirkuito batzuk sortuten die. Bai. Eta hortik deskubrite dut, osea, gaztean hori entzungo da, pues evidentemente no. Osea, jo que sé, evidentemente no, egongo die betiko taldiek, pandemizen bebai ikusia, bebai, dana egondaniko sarratute beti egon diez betiko lau taldiek joten, leko bardinetan, gut esan. Eta esto desaten txarrera, ole por ellos. Ja, esango bai. basan nahien, ni esango nauen, hostia, Si es que aukerio 15 bardin. Si es que kulpie o problemie ez taldek, ez ju taldik. Que ba. Problemia azkenin beti bezala industria eta kapitalismoek, ez? En plan, azkenin beti hor oinarrixen daun problemien ikuste hori dala. A ber, eske musiken mundue negozio modure ez dauenak ulertuten ez daki hau industri beta, eta industri baten edo negozio baten diruek agintzuten dau, argi eta garbi. Exactamente. Eta musikie bai industri beta, argi eta garbi. Y aquí el que da pasta, pues hori esplotako dauie. Dirue ez dune moten edo ez dune generaten, pues aia cuidaus. Bai hori bizize da, holanda. Capitalismo puro y duro, zuk esan zune, pues así, claro. Nos guste más o nos guste menos, gero hor daue artie, ez da izer, bai, bueno, artie bai komerzializeitzen da, eta holan ikusten da, jo que se. Gero bakotxak emongotxo gu dauen bateri edo bestiri, balantzi ipingo dau alde batera edo bestera, bai, bueno, bai, hau negozizo bata. Eta hori argi euki behar da, bai, no se. No? Bai. No, da. Bai. Nik usteat oso ondo laburtu ekela horrekin, da hemen txuzi bai hau. Juna horretik gauza bat eskauko jat. Nahi diat, ik riff bat lau akorde, nahi juen akordik, riff bat, bueltaka. Nahi baldimak gure taldekue, nahi dekena. Eta nik ire gainetik improvisau jat, zehoza. Vale. Eta honekin itxiko jau. Vale, pues... Hostia. Joko txute... Bitu, elektrosoken... solue dau, sol la, eta, osea, si menorren gauz, eta sol la, eta si, hori burpile esango da, denpora guztizen. Nik solue horren gainen injote diskuen, eta, ala, zuk mejora solue edo, ez daipa, hobetu ingo zuta. Bueno, a ver. Si menor, esan dek? Si menor, vale, perfecto. Sol la, eta si izango da. No? Bai. 1, 2, 3... Ba, bentsu, txiko jau, eskerrik asko da no, etortzeatik. Aio! Ahí está. Venga, txo!